Bueno, hasi naiz grabatzen. Beraz, hitz egiten baduzue hor entzungo zaizue. Ez hemen dago. Bueno, 2 ordu klase aurretik, osteguna da oraindik. Bukatu behar dugu. Gure operazional elegante eta magiko nene bloke liburutegi haundi hori azkeneko batekin. Histeresia egiteko beste modutxo bat, histeresi desplazatua. Eta horrekin bukatu behar dugu, 5. atala. Gaia badakizue zenbaki ezberdinak eramaten ditu dela, oharrekin konparatuta, operazionalaren edo elektronika analogikoaren atalaren azkeneko bloketxoa ikusi behar dugu. Eta gero, bueltatu berga atzera, osagaietara, diodoa BJT ikusi genuen, eta 2. transistorea saltatu genuen operazionala ikusteko, eta proiektuarekin ez denbora gaixo izateko edo, behintzate beldurrak entzen joateko, eta 2. transistorea ikus behar dugu. MOSFET transistorea. Metal Organic Semiconductor Field Effect Transistor. Eta bide berdina jarraitu behar dugu, beste osagaiekin bezala. Simboloa eta irizpideak ikusiko dugu, ereduak zer egiten duenaren arabera, behin ereduak zein sinpleak diren ikusita eta ulertuta, grafikoki jarriko ditugu, eredu ideal horiek grafikoki ikusiko ditugu, eta gero errealitatea zein den ikusiko dugu erdieroale egitura ikusita hor barruan zer gertatzen den. Eta grafikoki ere, benetazko grafika errealak ere horrela ikusiko dugu. Duen gaurko nire ideia hause. Orduen, bukatu dezagun orduen operazionalaren atala. Histeresi desplazatua. Nola ez duzuen gogoratuko, normala denez, berrikusi behar dut, histeresia egiteko genuen bloketxoa operazionalarekin. Beti bezala, gure operazional elegantea. Eta histeresia egiten genuen berrelikadura negatibo batekin. Berrelikadura negatibo hori gabe, positiboarekin edo ezer gabe, hau dago konparadore bezala. Hoi da bi egonkor bat. Irteeran V-sat edo minus V-sat. Hartzen badegu irabazpen perfektua. Mikrovoltio batzutan ez gara ditu behar lanean, beraz gutako bi egonkorra. Berrelikadura positiboa egiten badiogu, histeresia lortzen genuen horrelaxe, R1 eta R2. Histeresia lortzeko, eta honen erantzuna zan VI, VO, histeresi bat hemen 0an. 0 voltiotan histeresia genuen. VI oso txikia zenean, aldaketa hemen gertatzen zen, irteera V-sat zenez, konparatzeko puntu hau zan, biek lotuta zauden. Maila hau, honekin lotuta daude, maila hau, honekin lotuta dago, hemen gaudenean konparatzen duenekin, eta horrelaxe. Behin honutza aldatuta, aldaketa honek eragiten du ere bai, konparazio puntuare aldatzea, hau baldin bada minusu besat, hau ere negatibo izan behar da. Orduen, konparazio puntua hementxe izan behar da, eta berriz bueltatzen bagea VI-ekin arutza, honutzaino ez da aldatu behar. Histeresia. Baina histeresia, 0an. Orduen, nahi bagenuen kotxearen adibidean, zer adibide jarri genuen, 120 kilometro orduko, bakitxo bat piztea, edo hor konparazio bat egitea, ez 0an. Orduen, nahi badegu VI. Edo, sensorearen eskala kontuan hartzen badegu, hau izan daiteke eskala hori, kilometro orduko, izan daiteke temperatura, izan daiteke dozen gauza, nahiko bagenu, hemen, histeresia izatea, VREF. Gure adibidean hau zan, 120 kilometro orduko, ez dakitzen bat voltio ziren, 3,6, VREF 3,6, baina 120 kilometro orduko esan nahiarekin, hor nahiko bagendu histeresia argitxo hori pizteko, eta horrelaxe izateko gure portaera, histeresi bat ez 0an baizik eta hemen, egin beharko duguna da, lehendabizi, gure seinalea kenketa batekin, puntu hori 0ra ipini, kentzaile batekin, kentzaile bloke batekin, VI, edo VS, eta hemen VRF, edo 3,6 voltio, irudikatzeko 120 kilometro orduko hori, kenketa bat, hau, tak, honutzakarri, eta histeresia gero ipini. Vale? Erraza ulertzeko, zentzu guztia dauka.
Baina aurkeztu behar dizuet, azkeneko blokea, hau beste modu batera egitea. Eta da, hauxe, histeresi desplazatua. Eta aztertu behar dugu, ia. Osantzekoa da, VI hemen, lehenu bezala. Hemen irteera, berrelikadura positiboa. Oduntza, R1, R2. Orain arte bestearen antzekoa, baina orain hemen ipini behar diot. VA. Tensio iturri bat, VA balioarekin. Eta aztertu behar dut, ia ze ateratzen den. Aztertu dezagun. Vale, berrelikadura positiboa, hemen ez da berrelikadura negatiborik, berriz hau dago biegonkorra. Hemen irteeran, izan behar dugu gonden arabera, konparazio guztionen arabera, edo besat, edo minusu besat. Hau besat denean, konparazio puntua, pues kalkulatu beharko dugu, honek ze balio duen jakiteko. Eta minusu besat denean, pues beste maila bat izan behar dugu. Hemen orden egin dezagun mailatxo hau, eta kalkulatu dezagun, hau, V+. Adibidez, VO denean dagoenean positibo. Vale. Kalkulatu dezagun V+. V+ izan berda. V+ izan berda, ia. Maila egin dezagun. V+ izan berda, intensitate hau horrela xen marazten badut. Eta berdina denez, hau 0 delako, berdina izan berda. VA. Horrela etorri gaitezke, V+ izan berda, VA gehi, hemen erortzen dena, jarri dezagun horrela, adibidez, VA gehi, erresistentzia honetan erortzen dena, intensitatea bider R2. Intensitatea uzten bada. V serien hartzen baldin baditut, tensio diferentzia hau, VO, ken VA, zati erresistentzia hori serien, intensitatea da. VO, VO, V-sat. Ken VA, zati R bat gehi R2. Hoi da intensitatea, bider R2. Vale, hau da, V+, pixkatxo bat txukundu behar dut. Vale, VA elkartu behar dut, zer egin dut hemen, ia faktor komunaterako dut. R bat gehi R2 denei, R bat gehi R2 bider VA, gehi R2 bider V-sat, ben VA. Ondo egiten badut, Orduen orain VA elkartzen badut, geratu behar zait, eta zati R bat gehi R2. Badakit konturatu zaretela, baina ez diazu esan esateagatik. Orduen VA elkartzen badut, ia, VA R bat, VA R2, ken VA R2, osak R2 badua, eta geratu behar zaikoian R bat. Zati, R bat gehi R2. Eta bestalde, gertu behar zaigu, V-sat. Eta goian R2. Zati R bat gehi R2. Ez da? Bai, uste baretz. Aztertu ezagun, orduen? Begira, gogoratzen duzue histerizia aztertu genuenean, hemen 0 genuen, eta konparazio puntu hau zer zan. Konparazio puntu hau zan, tensio zatitzaile honen balio hau, zala. V-sat, bider hau, zati intensitatea. Osea, V-sat, bider R bat, R2 barkatu, zati R bat, gehi R2. Osea, zabalera, histereziaren zabalera erdia, zan hau, tensio zatitzaile honen tensioa, honi H esan genion, eta hemen txatera zaigu berdina. Berdina. H izango zan hau. Eta gero beste balio hau. Osa, badago tensio puntu horretan, gehiago. Horain, aztertu behar dut, konparazio puntua, VO denean minusu besan. Eta analisi berdinak etin badut, atele behar zaigu, hau bera, balio hau, bera la konfirmatu ditzakezu, ken, histereziaren zabalera.
Hau da, tensio balio finko bat, gehi zerbait, balio tensio finko bat, ken beste zerbait. Hoiek xek dira, konparazio bi puntuak. Grafikoki jartzen badut. Grafikoki jartzen badut, bi konparazio puntu hiek. VI rentzat, VI egon behar da, hoiek pasatzen edo ez pasatzen. VI handiago baldin bada, txikiago baldin bada, VI ardatzan jartzen baldin baditut hoiek. Ja, honi, deitu behar diot VREF. Eta hor duen, VREF baldin badau. Lehendabiziko balio hau da, VREF gehi, histeresia. Osea, VREF gehi, H, hemen. Hau, H. Konparazio puntua hemen. Eta bestea, da, VREF, ken H. Hoi dira bi konparazio puntuak. Darin, aztertzen badegu, bi konparazio puntu hauek kontuan izan da. Nola funtzionatu behar duen hau konparadore bezala. Hau oso negatiboa denean, bi puntu horiek, V oso negatiboa denean, hauek gorago daude, orden irtera izan bera negatiboa, positiboa, barkatu, hau oso negatiboa berdin bada, handiagoa, positiboa, eta arantzuna horrela etorri baztegu. V-sat. Eta V-sat denen honekin dago konparatzen, eta orduen aldatu behar da, hori eturtzen bagea ezkerretik horrela xe. Gero, buelta ematen badegu, minus V-sat daukagunean orain dago konparatzen honekin, beraz, etorri behar da nuntzaino, eta orduen bakarrik aldatu behar da. Tatxan, zirkuito honek ematen digu bi resistentzia eta operazionalarekin bakarrik eta referentzia horrekin horrela egiten dugun beste modu ontanan behar dugula, kentzaile bat, lau resistentzia, operazional bat, histerizianera, beste operazional bat, beste bi resistentzia, simpleago egiteko beste modu bat histeriziat erreferentzia horrela nahi dugunean. Horrela, 120 kilometro orduko adibide horretan, hau izan berko zen 3,6 voltio. Konfiguratzea nahiko bagenu histerizia horrela hemen jarri barko genuke VA berdin, pues hemendik bakantzen badegu, izan berko zen VREF, guk nahi duguna, gure eskalaren arabera, eta aukeratu behar ditugun erresistentziak histerizia egiteko, zati R bat. Horrela guk 3,6 nahi baldin baditugu, gero histeriziaren arabera aukeratzen baditugu ez dakiz erresistentziak, aukeratu genituenak bezala, beste erlazio honekin jarri dezakegu hemen VA eta erantzun hau lortu. Modu intuitibuena izan ziteken hau VRF izatea, baina, bueno, pixkat ez berdina da. Vale, VR bat, da, esan dugu, R bat. Osea, histerizia egiteko, bloke, histerizia desplazatu ematen duen azkeneko blokea. Eta, ez dakite, proiektuaren datuak edo egon bazarete irakurtzen edo talburuak eta bar, hor badago esaldi bat esaten da. Kontuan hartuko dugu irakasleak, puntuak eta jartzerakoan, erabiltzea ahalik eta osagai gutxien. Vale? Orduene, horrekin zer ikusia duen beste aukera bat daukazu hemen. Eta horrela utzi behar dugu, eta bukatu behar dugu ja, 5. atala, elektronika analogikoa, histerezi desplazatuaren blokea. Noizbaitean, zalantzak baldin badituzue, analizio hauekin edo ulertzen bazabitzate eta hau, LT Spacen jartzen duzue, eta momentu batean ikusten duzue hasten zarete gauzak probatzen eta bar, eta horren ulertu dezakezu gauzak, momentu batean egiten da. Pues listo. Zatu behar dute. Venga, orduen atal bat atzera. 3tik 5. pasatu ginen.
proiektuaren zat edo, bai, denbora gehiago izateko, orduan, guazten, laugarren atala, MOSFET transistorea. MOSFET transistorea. Metal Organic Semiconductor Field Effect Transistor. Zer rollo. Simboloa eta irizpidea. Simboloa gehi irizpideak. Simboloa jarri horretik, kontuan izan beharko duzu, transistore bat jarraitzen duela izaten, lehendabiziko egunetan jarri dizuene grifoaren adibidea. Grifoa dago itxita, transistore bat egon daiteke itxita, BJT bezala, moztuta. Zeharo irekitzen badegu, honek ere, zeharo irekitzen badegu, utzi behar du intensitatea pasatzen, iaia eragozpenik gabe. Etengailu bezala jarraitu behar du funtzionatzen. Funtzionalitatea hori da transistore guztien ideia. Eta tartean, irekitzen badegu gure grifoa gutxiago edo gehiago, kontrolatu dezakegu ze mari daukagun. Honek ere jarraitu behar du ideia berdinarekin. Baina beste modu batera, beste teknologia erabiltzen da, eta pixkatxo bat aldatzen dira erantzunak, ezaugarriak, ereduak eta baldintzak. Hauexek izan behar dira. Simbolo bezala, hementxe. 3 mutur, potentzia adarreko intensitatea hau kontrolatzea behar dugu, edo moztea, edo pasatzen uztea, edo kontrolatzea. Izenak, drainatzailea, drainatzailea, drenador, erderaz, gira esan ez dakit zer esan nahi dut. Ese, ingelesez source, iturria, fuente, eta kontrolatzeko muturra, gate, edo atea. BJT transistorean, hemen diodo bat genuen. Eta diodo horrek kontrolatzen zuen hemen gertatzen zena. Diodo hori moztuta bat zegoen, transistorea ere bai. Diodo hori hasten bat zankitatzen, hau ere bai. Intensitate gehiago pasatzen bat zan, hemen ere bai. Kasu honetan, hau ez dugu kontrolatu bere intensitatearekin, hau ez da diodo bat izan behar, baizik eta tensioarekin, kasi intuitiboa da. Tensioarekin. Tensio bajua jarrita, moztuta. Tensio nahiko altua jarrita, tak, itxita, etengailu bezala. Eta tartean, intensitate kontrolatu bat. Orduan, hau, hemen ez dago intensitate pasabideek. Hori irekita dago. Hori elektrodo bat da, eta hemen dizaltzen den intensitatea onutzatua osoa. Beraz, hemen daukagune intensitate bakarra hori da. Ide, besterik ez. Eta tensioak, bai, pues, VG eta VS artekoa, hori da kontrolatu behar duena portaera. Orain, esan bezala, 3 portaera hoien ereduak moztuta. Edena pasatzen, edo tartekoa, 3 eredu eman berdizkigute, beste kasuan bezala. 4.A, 4.B, ereduak, ariketa bat ebazterakoan, transistore bat egon daiteke 3 funtzionalitate horietan. Hasieran ez dakigu, probatu dezakegu bat, ebatzi zirkuitoa, eta ereduaren baldintza betetzen bada, orduen horrelaxe dago. Ez bada betetzen ez dago. Beraz, ereduak bakoitza bere baldintzekin eman beharko da beti. Eta bestearen osantzekoak dira, Ikusiko dut. Transistor hau, egon daiteke. Moztuta, intensitatearik pasatu gabe, D eta S bi potentzia muturroien artean. Beti horrelaxe egon behar da, zenen hori irekita dago beti. Moztuta. Eta hau noiz egon behar da moztuta. Beste transistoraren antzera. Beste transistorea hemen genuen diodoa eta hori moztuta baldin badago, tensioa 0,7 baino bajuago baldin bazan, moztuta. Hemen ideia berdina. Tensio hau, VG eta S arteko tensioa bajua baldin bada, moztuta. Gauza da, hau diodoa zan. Hemen 0,7 gabitzen genuen. Kasu honetan, transistore honen ezaugarri bat izan behar da, moztu balio hori, moztuta egon daiteken balio hori threshold.
threshold, VTH. Threshold da umbral edo muga. Tensio muga horrutzaino ailegatu arte, ezaugarri badela, moztuta. Hortik pasatzen bagea, eta goazen grifoa zeharo irekitzea. VGS. Hori, baina handiago baldin bada, orduan intensitatea hasi berda pasatzen. Demagun hau nahiko igotzen dugula, eta zeharo ireki dugula edo itxi dugula etengailu bezala, eta orduen intensitate guztia pasatzen denean, kasu honetan, BJT transistorean hemen 0,2 voltioko iturritxoa jartzen genuen, dezima batzuk zirela. Kasu honetan, erresistentzia txotxiki bat bezala funtzionatu behar du. RDS on. Osa, on dagoenean, edo itxita dagoenean, edo izen hau izan behar du, D eta S artean. Oso homio pixka batzuk edo milio eta guzti, esan bai? Barkatu? Ematen da. Ariketan ematen da. Transistoren ezaugarria, bere threshold edo muga tensioa da zetakitzen bat. VC esat bezala bestean, 0,7 edo beti bezala, bai, hori ematen da. Transistor horren ezaugarri bada, eta jakin beharko dugu. G. Atea beti horrela irekita, bigarren eredua. Eta, beste bat bat. Zeren, hemen tarteko ereduan ere egon behar da, VGS, hau baino altuago behar da, funtzionatzen egon behar da. Baina beste hau honekin ez berdintzeko, beste baldintza da, bestearekin gertatzen zena. BJT transistorean genuen VC asko jeisten zenean, laborategian ere ikusi zenuten. Aritu zineten VC jeisten, ikusi zenuten nola jeisten zen, eta gero hor geratzen zen. Hau berdina gertatu behar da. Eredu hau da baliogarria tensio diferentzia hau bajua denean. Hoi da ideia. VDS bajua denean. Ideia da hori. Bajua denean eta zehazki VGS ken VTH. Ideia da bajua denean, baldintzetan edo ebazpenetan hau erabiliko dugu, baina bajua denean horrela segun behar da. Bestalde, VDS altuago denean, hau da, jarri dezakegu gure transistorea funtzionatzen, eta VDS altuago denean, edo eta hortik pasatzen den intensitateak ez du erortzen hemen tensio asko laborategian gertatu zitzen bezala, VDS altuxo denean, kasu honetan balio hori baino altuagoa, funtzionatu behar du beste kasuan bezala, intensitate iturri bat bezala. Igual, hau G, hau D, hau S. Intensitate iturri bat bezala. Mantentzen duela intensitate hau, hemen jarriko dut, igual, hemen. Ide, hemen jarriko dut. Mantentzen duela intensitate hori, nahiz eta tensio hau asko aldatu. Handia den bitartean, VDS 5 voltio baldin bada, ide finkatuta. 10 baldin bada, finkatuta. 20 baldin bada, finkatzen du. Intensitate iturri bat bezala. Eta ze balio da, zer relazio dago, jartzen ari garen tensioa hemen, hau funtzionatzen hasteko, eta hor finkatzen dugun gure intensitatea. Osa, grifoa irekitzen badugu erdia, emari erdia. Laurden bat, kasu honetan, erlazioa ez da lineala. Erlazioa horre lexe dauka zer ikusia. Osea, hemen, jartzen baldin badugu tensio bat, hau baino altuagoa, orduan diferentzia pasatzen bagean mendik, orduan hau positua izan, berda? Eta erlazioa da hoxe, kuadratikoa. Eta geometriarekin eta materialarekin zer ikusia duen parametro bat ere ematen dela zatibi. Baina ideia da erlazio kuadratiko bat jartzen ari garen tensioarekin. Baina funtzionatzen du intensitate iturri bat bezala. Beste transistorearen kasu hau erraxagoa zen, ez da? Beta bideri be, erraxago, kasu honetan, ebazpenetan, berbi horrek eragin behar digu ekuazio kuadratikoren bat ebaztea edo kalkulatzea. Baina ideia berdina. Moztuta tensio bajoekin, tensio altua jartzen badugu, iaia zirkuitu laburra, milio izan daitezke hauek, eta tartean, intensitate iturri bat bezala. Horregatik, gazten grafikoki ikustea nola den, eredu horiek grafikoki sartuta. Naiz eta gero errealitatea pixkatxo bat ezberdina izan, hor kurbak ditugu. Hemen jarri ditzagun eredu
idealak grafikoki, ja. Nabil. Grafikoki, baliagarria izan behar da ulertzeko nola funtzionatzen duen barrutik. Beste transistoraren kasuan ere, hemen 3 mutur ditugu, baina garrantzitsuenak edo potentzia altua daukatenak D eta S. Eta transistoreak egiten duena, honen arabera hau parametro bezala edo sartuko dugu grafikatan. Beraz, hemen ere, bere grafikak ID, hemen, ikusi dezagun ideren portaera, eta ardatz potentziakoa VDS tensioaren arabera sartu ditzagun eredu hauek eta baldintza hauek bila. Eredu hau moztuta dagoenean, intensitaterik ez da pasatzen. Intensitaterik ez da pasatzen, hemen jartzen baldin badegu voltio bat, 10, 20 edo 100. Ez da xola zenbat jartzen dugun hor, intensitatea beti 0. VGS threshold umbral edo muga hori baino bajuago baldin bada. Kasu honetan ez da diodo bat, ikusiko dugu zer den. Gero hasi gaitezen VGS pixkatxo bat igotzen, eta VDS txikitan, hemen VDS txikitan eredua da hau. Eta VGS, VTH baino pixkat handixo egin behar dut. Kasu honetan, erresistentzia baten portaera da. VGS pixkat handitzen badut, eta VDS txikitan, erresistentzia bat ordezia. Noraino, pues VDS onutzaino. VDS hau baino txikiago den bitartean, ose VDS txikitan hemen, horrela erresistentzia bat. Hortik aurrera, VDS hori baino altuago baldin bada, intensitate iturri bat. Intensitate iturri baten erantzuna da, beti intensitate berdina, axola gabe, ze tensio daukagun hemen. Berriz, bide berdina egiten badut, mozten dut transistorea, hasten naiz gidatzen, VGS leno baino altuago egin behar dut. VGS altuxo egin behar dut, eta hasi benet berriz VDS hemen igotzen poliki. VDS altuago egiten badut, erresistentzia baten portaera jarraitu behar ditzaten, kasu honetan, beste erresistentzia balio batekin. Zeren hemen, ez dizut jarri, markatu, hauen hurbilketa honen balioa da, hauxe, RDS honen hurbilketa da, bat zati K, parametro hori, VGS ken VTH. Barkatu, jartzazu ezuek ere. Eredu honetan hauxe faltako zen. Orduan esan dugu orain, VGS altuxo egin dugu. Bigarren urratxo horretan, VGS altuxo egin dut, erresistentzia hau txikixo izan behar da, altu delako, txikixo da, beraz grafika horretan malda handiagoa. Eta horrela jarraitu behar du, pues, baldintza arte, VDS txikia den bitartean, kasu honetan, VGS handiago egin duenez, pues, harutzago dago. Eta hortik aurrera, intensitate iturri baten erantzuna. Hau VGS, VTH baino altuxo, hau VGS pixkat altuxo. Horen berriz, moztu behar dut, eta jarri behar dut tensio bat hemen, leheno baino altuagoa. Eta VDS txikitan hasi behar niz. Hau altuago baldin bada, resistentzia guaindo txikio. Txikio baldin, ez, altuago baldin bada, hau txikio eta malda handiagoa. Hori, barkatu. Malda handiagoa. Orduan hasten bada izu gehiago handitzen, malda handiagoa. Eta VDS txikitan, kasu honetan, hortxe egongo zan adibidez. Eta horretzaino, erresistentzia bat bezala, eta hortik aurrera berriz intensitate iturri bat bezala. Hau esik izango ziren,
MOSFET transistorearen kurba ezaugarriak, horrelaxeko grafikak dira. Beste kasuan bezala, hemen, izenak ez dituzue jarri. Ni ere, nire mania izenak ez jartzeko. Eredu honen izena falta zait eta beste honena erraxa. Erresistentzia batekin irudikatzen dugunez, eredu honi esaten zaio gune ohmikoan gabitzala. Eredu ohmikoa. Moztuta hemen ohmikoa. Izango zala hemen, gune ohmikoan. Erresistentzia bat bezala dago funtzionatzen. Barkatu. Bai, moztuta, jode, moztuta zan. Moztuta, ohmikoa da erresistentzia. Hemen ohmikoa. Eta beste honetan, BJT transistorea asetuta zegoen hirugarren ereduan. Kasu honetan, honi esaten zaio asetasun gunea, asetuta. Asetuta hau, moztuta hau, eta gune ohmikoa azpiko hau. Eta honi esaten zaio asetasun gunea edo asetuta dagoela. Asetuta jarriko dut. Kolore berdina erabili dut, baina igual beste bat izango zen. Bestearen osantzekoa, beste portaera batekin, eta ikusten duzue BJT transistorearen kasuan grafikatxo hauek jarren dizkizuen denak tarte berdinarekin. Mendekotasuna lineala zan. Oraintxe, mendekotasun hau kuadratikoa da. VGS handitzen badegu, idea handitzen da kuadratiko, gehiago, azkarrago. Hola ere liburutan igual honen parean askotan jartzen da, parametro hori grafikoki irudikatzen badegu eta hemen ide jartzen baldin badegu berriz, eta hori irudikatzen badegu kuadratikoki horrelaxeko mendekotasun bat izan dugu. Horregatik, hasieran VGS hau jartzen badegu, gero jartzen badegu bikoitza handitzen da askoz gehiago, eta gero beste pixkat handitzen badegu, oraindik gehiago. Eta mendekutasun kuadratikoa denez, intensitate hau, eta honen artean, horiek azkarrago joaten dira gora. Dire, bai? Bale, eta diseinu irizpide bezala berriz ere ezaugarri horritan, horrelaxeko horriak emango dizkigute ere bai, transistore batek jasan dezakeen intensitate maksimoa, ID max, orduen guk aukeratzerakoan gure aplikaziorako egingo dugu lana honen erdian, amper bat behar baldin badegu, hartuko dugu transistore bat, bikoitza jasaten duena, irizpide bezala, horra ditugu behar diseinatzen. Ere bai, esango digute jasan dezaken VDS max, ezaugarri horritan erikusiko dituzuela. Kasu honetan, lan irizpide bezala, honen bi erenetan arikutuko gea, irizpide praktikoak. Edo ere bai, potentzia jasan dezaken potentzia ematen badigute, karo, potentzia dago intensitateekin eta tensioarekin lotuta. Honen balio bakar batek, esan nahi du, hau altua baldin bada, potentzia batentzat intensitate bajua. Hau bajua baldin bada, potentzia batentzat hau altua. Orduan, grafikoki uste dut P-max batek mugatzen digula horrelaxe. Potentzia bat ematen badigute, baldin bagaude hemen, horren barruan gaude. Hemen, baldin bagaude, ezin dugu hemen genuen intensitatea tensio altua dagoa delako. Beraz, horrelaxeko muga bat izan dezakegu. Baina, bueno, hori da, kalkulatzea, eta hortik ezpagia pasatzen, listo. Hau gehiago erabiltzen dira. MOSFET, transistorea, grafikoki. Ariketaren bat egin dugu, ja. Bai, ariketatxoren bat, igual. Erdiora lerrollo guzti horrekin hasi horretik. Hor, oharretan daukazuen bat. Tontakia bada, baina, bueno.
Jak hor dagoen, gardenkitan, 104, urrian, totakia bada, baina. Gardenkitan, 104. Ariketa. Ariketa edo adibidea. Eta horrelaxe. Hogei voltio. VI. Konfigurazio, betiko konfigurazioan. Eta datuak ematen dizkigute, klaro. Venga. Transistoren jasan dezaken VDS max, 40 voltio. Honek jasan dezaken ID max, ezaugarri horitan, 106 amper. Transistore honen tensio umbrala funtzionatzen hasteko, threshold, 2 voltio. Eta K parametro garrantzitsu hori, geometriarekin ikusiaz duena, denak lotzen dituena, hau 2 voltio, eta K, 2,25 unitateak. Unitateak, hemen begiratzen badugu, hau da resistentzia bat, ohmio. Voltio, zati amper. Duen K-aren unitatea, amper sartu beharko du, eta voltio goian izateko, zati voltio. Eta hemen voltio, amper zati voltio berbi unitateak. Beti ematen dira hauek, Beste transistorean hau beti 0,7 izan, hemen eman beharko da, transistoraren arabera. Eta hori bai. Geometriarekin zer ikusia du, beraz, zer gehiago esaten dute. Guai ez dugu behar, baina esaten digute. Etengailu bezala funtzionatzeko hau itxita dagoenean, intensitatea pasantzen zaionean, hemen tensio altu bat jarrita. Lan puntu egoki batekin edo intensitate konfiguratutako intensitateekin, izan dezakegu 0,4 miliamper. 0,4 miliamper. Ez, 4,9 miliohmio. Ui, amper. 4,9 miliohmio. Begiratzen zer resistentzia txikia, hemen. 4,9 miliohmio, horrela txiko malda hudmi bat izan behar dugu, hemen. Eta esaten digut, a ber. Determina VI, zirkuito horretan izateko ID 15 amper. CVIk, osa galdera zan, CVIk, CVI, ematen du ID 15 amper. Hau da galdera. Bale, esaten digute zer eredu erabili beharko dugun. Baina, ez baziguten esango, intensitate bat baldin badaukagu hau martxan jarri dugun. Beraz, VI hau baino altuago izan behar da. VI hau baino altuago da. Argi dago, martxan dago. Baina, intensitate hori horrela edo horrela. Horrela edo horrela. Gauza da, eredu honetan tensio diferentzia altua da, eta hemen txikia. Eta hori kalkulatu ezakegu. Zeren intensitatea hau baldin bada, hemen erori behar zaizkigu 7,5 voltio, orduen VD izan behar da 12,5, ez? Osea, bai, hogei, ken 7,5, 12,5, VDS 12,5 voltio, altua. Osea, egoera horretan, nahi badegu VI batekin intensitatea jartzea, jarri beharko dugu erdiko ereduan. Asetu beharko dugu, asetuta. Erdiko ereduan, ez da hirugarrena bestik asetutan bezala. Asetu beharko dugu. Beraz, asetuta egon beharko denez, jarri behar dut bere eredua. Hemen egingo dut. Jarri behar dut. Behar dugu, hemen jartzea tensio bat, VI.
Egoera honetan, ereduaren balioa jarriko dut. K ematen digute, zati bi, VGS, ken VTH, behar bi, VTH ematen digute, K ere bai, VGS, VGS, zirkuito honetan da VI. Orduen zirkuito honetan, K zati bi, VI, ken VTH. Egoera honetan, zirkuitoa gorrela dago. Eta hauxe dena betetzen da. Hau eman digute, zirkuito honetan hau ere finkatu digute, beraz kalkulatu beharko genuke hemendik VI, bakarrik. Berbi ariketa honetan, eta hori etxean egin dut, etxean ez ordenagailua, online ebatzi dut. Eta ateratzen da 2,7 voltio. VI. Voltio. Hau izango zen, berantzuna. 2,7 voltio jarri beharko ditugu hemen 15 ampere izateko. Ikusten duzu hau 2 voltio baino altuago dela, funtzionatzen dago. Baina ez dugu sartu gune ohmikoan. Kontrolatzen nahi geha hor daukagun intensitatea. Piskat bajuxo, pues 13 amper. Piskat altuxo, 20 amper. Eta tensio, intensitate masimoa hemen izan ziteken, 40 amper. Hau, joan gaitezke igotzen, 40 amper inguru izan arte, eta orduen gune ohmikoan egongo ginen. Eta resistentzia da horren txikia. Miligia. Bale ba, MOSFET. Transistoro bat, betiko gauzak eginez, simboloa ereduak eta grafikoki. Goazen ikustea. Rollo. Bale, laurden gutxi, ikusi ditzagun bintzate, ebakiduraren egoera, bale? Esturea, erdiero alegitura. Lau. Zatu erdode. BJ transistorea simplea zan. NPN. N handiagoa, gutxi dopatuta, hor tensio kontrako inberso asko jasateko. NP txikia, basea txikia, medarra. Diodori gidatzen dagoenean hor ailegatzen diren elektria bustaldera basatzeko. Kasu honetan, komplexuago, pixkat, rolloago. Galdetu dezakegu, teoria galdera bezala, egitura eta gaur ikusi behar dugunak. Egitura. Aber, Marko, nola marraztu behar duzu? P. Motatako harriko eskor bat. Haunditxua. Hemen. N. Gutxi dopatutako N, transistoreen kasuan bezala, kolektorea gutxiago zegoen dopatuta, tensio inberso asko jasateko. Eta hau kontaktu batekin. Hau de, drainatzailea. Hemen, honen antzera, baina txikixo. Txikixo horrela didez. Eta zaira batzen dut. Hene, gehiago dopatuta. Eta orain elektrodoa, hemengo elektrodoak kontaktuan. Honekin eta honekin. Eta igual hemen oso argi ikusten ez denez, horrelaxe jarri behar dizuet. Ogarretan hau ez dago, baina erakusteko biak. Bi material hauek kontaktu berdina dutela, horrelaxe jarri behar dizuet. Ez. Eta orain, G-muturra eredutan ikusi duzuela ez dagoela intensitaterik, ez da ala pasatzen horri zilikatuta dagoela, irekita dagoela, eta horrelaxe da. G-muturra irekita, baina elektrodo bat bezala, kondensadoretxo bat izango bezala, hemen digutza. Tartean hemen dielektriko bat ipinez. Kondensadoretxo bat den antzera, G-muturra.
erdieroale egitura. Hauxe, hau kontaktu gabe, honek onutza, eta beste honek bieta. Ikusi dezagun orduen zergatik mozten den egoera honetan. Zergatik hau daukagunean moztuta dagoen. Ia ikusi dezagun. Moztuta. Edo ebakidura gunea. Moztuta, zergatik mozten da. Beka, moztuta. Baldintza zan hause. Tensio baju bat, bi hauen artean, tensio baju bat. Obeto ulertzeko, hau konektatu erdu lurrera. Por la VG da VGS. VG. Eta ez dute zer egin behar. Zero utziko dut ere. Eta hor duen, zergatik ez da pasatzen hemendik onutza intensitatea. Elektrodontatik onutza pasatu behar bazan, intensitatea. Probatu dezagun. Jarri dezagun hemen tensio altu bat. Hasi gaitezen tensio hori handitzen. Gutxiago, gehiago, begira. Eta tensio positibo bat handitzen. Tensio positibo bat, N harriko eskor batera. Eta P harri ontara, 0. Bagabiltza, PN juntura bat inbertsoan polarizatzen. Ez badiogun ez errez egiten. Hau, handitzen badegu, PN juntura hau inbertsoan daukagu. Hemen izan behar dugu depletion region edo zerzan hori karga libre gabeko eredu hori, horre elmu elektrikoa, tibra duten pasatzen intensitateari. Eta hau gutxi dupatuta dagoenez, jasan behar du, tensio inberso asko. VGS, bajua baldin bada, VD hasten bagea igotzen, nahi duguna, denbora guztian, PN juntura bat inbertsoan daukagu. Inbertsoan. D eta, hau, PN juntura bat inbertsoan. Beraz, ID, 0. Amar gutxi. Atxeden txiki bat, 10 minutuko atxeden txiki bat. Zen bestea luzeixo da. Beste eruda luzeixo da. Venga, 10 minutuko atxedena.